Eta Valentziara joan zinen orduen? Bai, Santen Egirrik emotzen papel bat, hirurek alaba bizek eta ama, sartzeko gan. Eta? Fabrika handi bat, egia bi izan ez dakit egunien, no sé cuantos fusiles ametralladoras egin ziren. Bai, asko, ibarkoek, da Durango korik eskinun ikusi, baina euskaldun asko. Da Valenciano epe bai. Gura Mari ezautzen, esta es menor de edad. O tenemos que poner lo que gana, pero ella no puede cobrar. Usted cobra, le damos como serinea maipinia bien, pabelloiek garbi zen goixien, lau andra, pabelloiek garbi zen. A usted le colocaremos para limpiar los pabellones y le pagaremos a usted lo que le toca a su hija. 18,50 al día. Amarrortu egin. Da diru asko. Baina, bueno, baina gozerik eskinon paseu. Ze hartu egon zan a 2,50 al kilo. Arroza bai, a 2,50 al kilo. Patatak berrizko bat eta ez daki bestien nongo izan da nire ama eta beste bat euskaldunek. Hartu abien, eskatu abien amotzien zati handi bat lurre. Da patatien, birritien hartzen da patatian urtien. Da zuek zeiten zinuenan? Nik egon izen espera, que me acuerde. Estriadoras, las estriadoras. Da, igual makini aberi joitin zanien, goizien egon zan karabinero bat eskoli emota bena. Da, aragora eskolara, han egon zan un analfabetismo, Valencianoegan herrizen, analfabetos completos. Ezik izin pape eskolarik. Da karabineroek emota ben goien kuarto handi baten, horako zerau handi bat eta denpori emon.